norra zen, enkarna. Da, bazikatuna txarri egiten duen, ni beti ezetu dut, beti. Lehena bapakarrik egiten genuen, bat. Eta lehen non hilten zen duen txarrie? Horra zabalen. Da, ibinten gontzen fardoa, ibinten gontzen kaltzuen fardo bat, ibinten gontzen da ezen kanean hilten genuen zen. Bai? Bai. Da zelan hilten zen duen txarrie? Txarri gorma kontrane fardo epini, da kantoian zer hilten dauena, da lau agarretan, da beste bat hilten, da gero tolartzean beste bat. Da gaur egun zenbat txarri hilten dozu ez? Nik hildo daz lau. Aurten? Bai. Zerako, behar egiten du, okolea, tajadakin da albazian ipinite, zera, da gero beste enpadugaz txorixoa egiten duzu. Demorzilek, txarri bakotxeko, 9 kilo arroz botatzen dutzu. 9 kilo arrozeri, 11 kilo porru txikitute, kinkuila txikitute 4 kilo botatzen dutzuz. Da arrozoa guztien du orioagaz, orioa botatan. Kinpuia eta kinpuia egiten ifinten du orioagaz. Da gero, aprobete potxitan da norbuen botatzen dutzu porru ez. Kinpuiak denbora gehiago behar dago egiten. Da, abe egiten du orioagaz, Da, gero urrungo gunean, zera, botatzen dutzu lehenango zerari, arrozari, odola. Da, odolak arroza dana zertu. Batin jogoten da, 9 kilo asko da holan, da egiten da bat. Gero, soltetako, botatzen dutzu lehenango, zera, odola, botatzen dutzu. Da, gero, soltetan duen orduen, botatzen dutzu, porrue, kinpuila, koipea, pikantea botatzen dutzu, horrerik kantidadeari botatzen dutzu, 14 gramo pikante botatzen dutzu. Da, perejile da botatzen dutzu. Ondo zertu, eta goine eskulkaz barik makinea zertzen du, betetan duz. Da, zenbat lagun batuten zarie? Asko. Lehen amabe ukite genien, oine txukte bidu izen da, boskoineta, da gero nebak, da nire semea, da alabea derranabe bai, sartzean direz. Asko. Igual, jana ipinten berrek txikerra ez. Jana ipinten. Da odola nok batzean deba? Neuk. Bitu. Neuk hartzen dut, bai. Ondo. Neuk hartzen dut. Eta txorixoak zelan egiten dozu ez? Txorixoak egiten duz, hilten duen egunean beratan botatzen duz, piperrak. Goixean botatzen duz, da gero urrungo goixean, desegetan ifini terzioz, da gero pasau. Piperrak beratan botatzen duz, nilango igual ordu erdirik edo, 3 bider edo 4 bider, egiten duzu, rebolbidu, eta uri kanbio. Zostentzean, ilun urtetan gauzartzer. Da zenbere da geho garbitu, gorri hau. Magia da hori, Bai, egi da, Oitu. Da gero beratan gero balde handi bete hori luzean ipinten duz, da gero kanbitan dutuz gure, orduen eskuk adola eskara bilten, Orduen kontuz, kanbitan dutuz 3 bider bai. Zostentzean, urtetan daue ilun maseak. Tinte asko dut berrak, Da, zenbat piper botaten dotzezue ba, okeleari? Guk txarri bi hilten duz, da 6 kilo terdi, etxekoak, etxeko biberrak geudeko, da sobra biten jako batzutan, bitxuruko gara nigertan duzan du, honek suficiente deko, batzutan igual falta bizitaren, gero pasetan da bilibizu, atzera, da berreko handi da makina eta garbitan da aldarak gitxo botatzen du. Da ondo botatzen duzko, Bai, da gero txarribodea edo egiten duzue, txarribodea zer da ba? Txarribodea lehen hau bitesan. Gaubean,
abarie, alopotoia, zitzezan, da gero errekiek, dekozenak txarriek errekiek, harik egozi porropatetak. Lehena, oine honak hori biztute, oine segiduen armuzuen. Gu igual egoten gara, umeta guzti, igual, 25 persona, Jane pinin dela. Hor bai, txarribodea, Bai. Bai. Lehena txarribode hori esatezan, da lopetoia, da errekiek ez porropatetak. Lujorik ez, jentea posik, Bai. hori egiteko, da armuzu lehena bizitezan, gibela arrozagaz. Itezan, klaro, biri urtetako, aiz eta gero txokolatea ganean. Bai. Oino lan ez du biten, ongi bila probo ez. Onbeste gauze batzuk. Esan dut, hainbesteri jame biten, behar lekue, Kuadrietxo ez hausieta. Bai, de umeak, ume bebosik